Durangoko azokan 11 dira batzen diren emozio, esperientzia eta bizipenak. Hala sortu da aurtengo irudia. Buruan, sormena, burua, ideia lerroak, erdialdean bularra, zabaldu, erakutsi, azoka honen espresio nagusi gisa landako gunea, eta alboetara erakusleio ezberdinak. Pixkat berago gerria, hartu eta eman, kultura eman zein eskuratzea da. Hanketan, akzioa, ekintza, mugimendua, gozatzea. Guzti honekin lotutako irudien osotasunetik sortu da urtengo daren irudia. Azoka osorik da. Ekosistemaren trantsizio guztiek osatzen dutena. Gu geu osatzen gaituena. Gu geu osatzen duguna. Sortu, zabaldu, eman eta gozatu. Mila esker.